Santa Isabel eguna altzan zeozer esan nahi du, ere? Bueno, hoi beti, baina hoi ez da Santa Isabel eguna. Ez da. Ni soldauzkan izan duan nire eta ez da asko zela. Ya, las fiestas en el pueblo, ya quisiera ir a casa. ¿Cuándo tienes puesta? El día de Santa Isabel, el día 3. No, hombre, no. Naparbate. No, eso no es así. Ara, kontragor, nik pentsatzen nun ba. Herriko festak eta noiz izango zen. Eta ez izaki. Hoi, visitación Santa Isabel. Santa Isabel besti izaki. Eta, ni orduan detu nintzen. Eta herriko festak zirela eta Santa Isabel egunan beti oain bezala xe. Orduan, ezer festibali mazan. Iri pari egon hundi sortze zian, gero bate bestin tema, eta orduan bertako jendia zan. Baina, kanpotik etorri jendiek, nubait asko kanpokuak, lurlanien, ibilitako jendia, eta ben, manduakin, harrekin, horrekin, honea, Extremadura eta alde etorrien jendia, asko, ofizinan ni bezala, jendio eta, haike abizi juortako. Eta hemen, San Martxel, San Isabel honien, altzako festan, jendei gehin izaten eguna, ne ustez? Hala da, bai. Bai, bertsolariak ere izango ziren, garai hartan, edo... Bai. Bertsolariak, bai. Hemen beti izango dira bertsolariak. Eta pixkat sispatu ezkio gehixio, eta obiek. Behin sispatu ezkio gainekoen itzateatzeko eta pixkat behotzien orduan denak vitaminak gauza hartzaitun. Zerbait izaten da. No, bertsolariak, bai, beti izango dira. Beti, ze komunizioak, ze modudakan, partitu inbiar, gutxi etorri eta gauza soitzoa idei, eta, baina bertsolariak beti.